Kaixo, jarraitzen dugu gure ikastaroan, matematika beratza gelan, guirizkaz eta guirizkuiziz. Oraingoan ikasiko dugu zelan editatu galdera bat, aurreko bideoan inportatu duguna, zuzen ere, eta bestetik ikasiko dugu zelan sortu galdera berri bat. Kasu honetan erantzun laburreko motako galdera bat. Topatu behar dugu galdera hori, kudeaketa, galdera bankua, eta hemen ikusten dugu galdera hori, un ejemplo sencillo de determinante de una matriz. Nahi dugu oraingoan galdera hau bakarrik itzuli, euskeraz izan. Ikono honetan editatu, klik egin eta hasiko gara gauzak aldatzen. Bueno, naiz eta euskaraz egon, interfaza euskaraz egon, hainbat gauza euskaraz ez dago. Eta euskaraz ez dagoena ikusten duzunez, ingelesez egongo da. Bueno, gure galdera jarraituko dugu izaten kategoria berean, beraz hori ez du aldatuko. Bai izena, eta izenarako matrize baten determinantea, testuak aldatuko gu, kalkulatu matrize honen determinantea, eta utziko gu letra traularekin aurrera idatzita, zergatik aldagaia delako. Gero definituko gu liburutegian. Puntuazioa batetik, mezu hori aldatukot, aurrera, peinekot. Eta erantzuna emoteko, erantzun zuzen emoteko, sartuko gu aldagai bat, sol, deitzen dena, traola ikurrarekin hemen aurrean, eta aldatuko gu zerbait bakarrik euskeraz ipentzeko. Zuzena, hemen daukagu, zein den, ze onartuko gu ontzat emateko, matematikaki berdina, izango da, eta hemen aukeratuko gu euskara hizkuntza. Honekin komando guztiak itzuliko dira, baina testua ez. Hemen variables agertu beharrean alda gaiak ipiniko. Dena den honek ez du garrantzirik. Ikusten dugu zelan dagoen definituta eta berdin mantenduko gu. Matrize bat definitzen dugu, elementu guztiak aldatuko dira, -3 baliotik 3ra. Soluzioa izango da matrize honen determinantea, beraz makinak kalkulagailua berak kalkulatzen du, eta hemen badago adibide bat eraginda, nahi izan ez gero beste bat, ikusteko zelan aldatzen diren -3 tarte horretan, besterik ez. Aceptar, onartu, bueno, porcentaia uneko egon, zuzena denean, eta aldaketak gorde egingo. Bueno, pues ya badago editatuta, ikusten dugu hemen izenburua aldatu dugula, eta bueno, nork sortu eta nork aldatu azken aldiz.
Orain, egingo guk gure galdera bat. Jarraitzen dugu lantzen erantzun laburreko motakoa, eta sortzeko, bagaude galdera bankuan, baina ez bagaude kudeaketa, galdera bankua eta galderak. Hemen ikusten dugu sortu beste galdera bat. Hau sakatu. Aukeratzen dugu ze motako galdera nahi dugun. Lantzen ari gara. Galderak Wiriz-Quizekin egindakoak, beraz lehenago desplegatu egin behar dugu mota hau, eta hemen ingelesez dago aukeratzen dugu erantzun laburrekoa. Hemen esaten da ingelesez zertan datza alako galdera bat, badakigu hurrengo eman, eta hasiko gara sortzen. Kasu honetan jarraituko algebrarekin, matematika birako, eta matrize baten alderantzizkoa kalkulatuko. Beraz, galderan izena, matrize baten alderantzizkoa. Galderaren testua, kalkulatu, matrize honen alderantzizkoa. Gure matrizea aldagai izango da, beraz lehenago traola eta gero letra, adibidez M. Gero definitu egin behar dugu algoritmoan. Puntuazio bat, hemen feed bat orokorra, izan daiteke zerbait gogoratzeko, gogoratu. Alderantzizkoa existitzen dela determinantea desberdin zero denean. Aldatuko torri txartu idatzi dut. Zerbait esateko edo nahi ez baduzue, ez idatzi zer. Erantzun zuzena emateko, sartuko gu aldagai batean, deituko diogu lehen bezala sol, eta sol hau izango da emeren alderantzizkoa. Eta hemen definituko gu, hemen euneko eun, badekogu, lehen sartuta, aukeratuko gu matematika oki berdina, eta, astu zait, parkatu, hemen kontuan izan da soluzioa erantzuna matrize bat dela, hemen ja ipini da, Wiriz editor sartzeko, ze hemen testu teklatutik ezin da sartu matrize bat, beraz behar dugu editore bat, sartuta edo nahi badugu agertzea leio batean, nahi dugun moduan, utxikote orain dagoen moduan. Validazioa esan dut, matematikoki berdina, aldagaiak hemen liburutegia aldatuko izena, eta garrantzia ez izan aldagaiak, eta hemen aldagaiak izan behar dira batetik matrizea eta bestetik soluzioa, matrize horren alderantzizkoa. Matrizea definitzeko elementuak definitu egin behar ditugu, erabilikogu ausazko komandoa, berdin, bi puntu berdin, ausazko eta parentesin artean, -3,3 tartekoak,
eta nahi dugu sortzen diren matrize guztiek determinante zero izatea zergatik existitzeko horren alderantzizko. Beraz, erabiliko komando bat programazioa pestainatik errepikatu eta ze errepikatuko gu matrizea ia zein den, matriz M berdin, matrize bat definitzeko, matrizeak pestainan definitzen dugu matrizea, eta nahi dugu 3 bider 3 adibidez, onartu egingot, eta hemen idatziko gu R. Kopiatu egingot, Ctrl C, eta hemen Ctrl V guztietan. Bueno, horrela amaitu arte. Eta baldintza izango da determinantea desberdin 0. Bueno, pues hemen gure baldintza izango da enberen determinantea. Determinante kalkulatzeko hemen daukagu komandoa, determinantea, eta barruan idazten dugu M. Zer nahi dugu honekin, simbolarekin desberdin 0. Bueno, gero definitu egin behar dugu soluzioa zein den, eta soluzioa berdin M-ren alderantzizkoa, kalkulatzeko alderantzizkoa hemen daukagu -1, lehenago idatzi behar dugu matrizea, eta gero aukeratzen dugu ikono hau, eta ja zuzenean jartzen dugu horrek -1. Bueno, pues badekogu definituta, nahi badugu zerbait egiaztatu. Bueno, hemen berdinketa emonta gero, hemen ez da ezer egiten, baina akatzen bat baldin badago agertuko da hemen mezu bat. Beraz, ondo dago berdinketa ikurra eman ikusteko sintasiari dagokenez ondo dagoela. Egiaztatuko zerbait, M, zer gehiago, sol, eta ikusteko ondo dagoela, matrizea bider sol izan behar da identitatea matrizea. Bueno, mangot bat, honen matrize alderantzizko hauze da, eta hemen egiaztapena zelan identitatea dela. Berriore mangot, ateratzeko beste bat, eta, makina kalkulatzen duenez, ondo egiten du, ezta. Besterik ez dugu hemen zer gehiago gehituko, aceptar, onartu, eta hemen jabadeko guia 100, asmatzen badu idatzeko oso ondo, nahi izan ez gero, mezu bat, eta beti bezala aldaketak gorde. Pues hemen daukagu galdera bankuan gure galdera berria. Matrize baten determinante. Ikusteko, zelan geratu den, zelan ikusten duen ikasleak, kalkulatu gero zuzendukot. Kalkulatu matrize honen determinantea eta erantzuna ipini, ez dut egingo. Besterik ez, onaino bideo hau ikusteko zelan editatu galdera bat eta zelan sortu berri bat. Agur, gero arte.